Egunon eta ongi etorri 2025ko urtarrilak 31ko irratsaio honetara. Beste behin, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz, gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Eta 2025ko bigarren irratsaioa dugu hauxe. Eta ohiko moduan, gaur ere hemen gara egunari ukitu berezia emateko. Soinu teknikari lanean, gaur Iker eta gaztetxo hauen bidelagun mikrofonoaren beste aldean, ni neu, Tania gaituzue. Goizeko 10:05 dira gaurkoan. Esasutari lanak egiteko asmotan, eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 4. mailako ataleko ikasleak hain zuzen ere. Egunon, neska mutilak, nortzuk etorri zarete gaurkoan? Egunon, gu 4. mailakoa ataldeko Joel, Magi, Diego, Alexia eta nik Ibai gara. Ongi etorri ezazu irratira. Jada, urtarrilean gaude, eta hotza bertan dugu. Egunak oraindik motzak diren arren, lusatzen hasi dira dagoeneko. Asteburuan, zer nolako giroa izango dugun jakin nahi baduzue? Entzun ondo Magik eta Diegok eman baiko digute honen berri. Gaur urtarrilak 31, 10 graduko gehieneko eta 7 graduko gutxieneko temperatura izango ditugu. Goizean zehar ostartea egingo du eta arratsaldetik aurrera zerua hodeitsu agertuko da. Larunbatan otsailean 9 graduko gehienekoa eta 6 graduko gutxienekoa temperatura izango ditugu. Zeruan ostarteak ikusiko ditugu. Igandean otsailak 2, 10 graduko gehieneko eta 5 graduko gutxieneko temperatura izango ditugu. Larunbatean bezala hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Beno, ematen du astebukaera nahiko ona izango degula, ezta? Bai, kalera ateratzeko preste egongo gea. Bai, ezta? Bale, ba. Ea ba, orain, ze tokatzen zaigu? Intzak bustidu basoa, etxe jaunak iesi argitan, adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan are izan.
Eta gaur, jangelan zer dugu bazkaltzeko? Joelek gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera, Joel! Honemen, gaur jantokian izango dugun menua. Lehenengo arrosa txampiekin egongo da. Bigarren platerako bakailoa labean eta piperra da egongo dira. Azkenik postrerako. Fruta, honegin. Ondo, Joel, gustatzen altzaizu gaurko menua? Bai. Bai, jango dugu, ezta? Bai. Bai, nik uste baiet. Ea ba. Bueno, eta jarraian, balakizu ez zer datorren. A ber, asmatuko altzen nukete zer datorren orain jarraian. A ber, zer dator orain jarraian? Ea ba. Txisteak eta asmakizuna. Hoxe, eta horretarako musika berezi bat behar dugu, ezta? Bai. Ea ba, ikerrek jartzen digun musika hori. A ber. A ber. Zein izango da lehenengoa? Txiste bat kontatuko diguna. Edo asmakizunak, zer dator lehenengo? Txisteak, eta zu hasi behar altzea, Diego. Bai. Ea ba, aurrera. Ondoren buruari emateko eta barrez batzuk egiteko ordua da. Asmakizuna eta txistea txanda. Hona hemen lehenengo txistea. Irakaslearen eta ikasleren arteko elkarrizketa. Irakaslea galdetzen du. Zenbat hezur dauka zure gorputzak? 208. Erantzuten du ikasleak. Buru gogorra, esan nizun esan atzo 207 hezur dituela giza gorputzak? Bai, baina gaur oliba gezur bat irentzi dut. Oliba ezur bat irentzi duela esan digu. Ea ba, bigarrena. Bigarren txistea ona da. Ama, eskolan despistatuan naizela esaten didate. Aizu aurra, joan zaite zure amaren gana. Hau bai despistatu hau niaen. Ai ama. Eta gain, asmakizunak? Bai. Venga, aurrera. Orain asmakizunen txanda da, asmatzen dituzuen. Lehenengo asmakizuna, eguzkia hasieran, bukaeran lorea. Pentsa erasi diguzu, Nola da, errepikatu mesedez? Eguzkia hasieran, bukaeran lorea. Ara, bueno, bigarrena mesedez? Bigarren asmakizuna, puntan bi, atzean zulo bi. Zer naiz ni? Hori nik ez non ezagutzen. Pentsatu beharko dute, gero kontaidazu zendan erantzuna, baina neri bakarrik, bale? Bai. Hala ba, urrengoa. Hirugarren asmakizuna, 5 lagun dira. Bata txikia, beste bat lodia, beste bat luzea, beste bat alferra eta azkena langilea. Asmatu aldituzuen gure asmakizuna? Ara, hori ere non ezagutzen? Nondik atera dituzute asmakizun politoiek? De Google. Googleen begiratu aldituzute. De gulu. Ba, benetan politak. Ondo, mila esker. Jarraian, notiziak, berriak. Ea ze prestatu diguzuen. Albisteak kontatzeko, Joel eta Alexia etorri zaizkigu. Ea ze kontatzen diguten. Aurrera. Idoia Garzezek idazle Lasarte Oriarrak euskarazko soinu fikziozko gidoi labur onenaren saria irabazi du. Zoriondu egingo dugu, ezta?
Zorionak esango diogu? Venga, bat, bita hiru. Zorionak! Oso ondo. Ea, bigarrena, Alexia. Bestalde, pasa den larunbatean 2025-2026 ikasturterako matrikulazio kanpainari hasiera emateko festa bat egin zen. Gogoratu, matrikulazio epea otsailaren 3tik otsailaren 14 arte izango dela. Eta eskaerak eskolan egiteko zita eskatu behar da. 9-4-3-6-1-2-2-6 zenbakira deituz. Interesgarria, hau ere bai? Kanpaina hasi zaigu matrikulatzeko. Jendea gonbidatu beharko dugu gure eskolan matrikulatzeko, ezta? Bai. Animatu zaitezte izango aldiego. Bai. Venga, bat, bi eta hiru. Animatu. Animatu, Zaragoetara, Sasoeta! Nola da, Zaragoeta, ez nola da eskola? Sasoeta? Zumaburu, .eu. Zaragoeta, Zumaburu, eskolan, ez? A ber, nola da? Sasoeta Zumaburu eskola. Hoxe, oso ondo. Beno, eta orain? Ze plan dugu astebururako? Norbaitek kontatu beharko digu. Lehenengo, musika pixka bat jarriko dugu. Ea, aurrera musika. Badazpada agurtzen dut orain, ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldia, enituen bukatu esaldiak, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantzia, herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain, ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan. Asteburua zerrekin beharko genuke, a ber, gainera eguraldian egingo digu, ezta? Bai. Orduan, ze plan prestatu dizkiguz? Asteburuan goizeko 10:00 aurrera Ibon Rosales Martinek egindako ordu txikitako argi magikoak erakusketa egongo da. Interesgarria. Eta gero? Gaur arratsaldeko 5:00 arrazakeriaren ez. Tailerra izango da gaztelera. Arrazakeriari ez tailerra gaztelekuan eukiko dugu? Bai, arratzaldeko 5:00 aurrera. Oso ondo. Alexia, azkenekoa. Otsailaren 2an 25 galiaren aurkezpen ekitaldia egongo da Arkupe tabernan. Raliak. Zue igual dakizute zer diren raliak. Bai. Bai, a ber, zer dira? Zer dira raliak? Olo pizka bat. A ber, eta zuk bai? A ber, kontatu guzu. Raliak dira nola kotxea karrera egiteko eta hori. Kotxe karrerak bezala, ez da? Bai. Eta aurkezpen ekitaldia egongo da. Aste bukaera honetan. Joango altzate ikustea. Ez dakit. Ez dakizute. Bol, plan polita. Segunetan da. Ba, jarri dugu. Otsailaren 2 da igandea. Bai. Jarraituko dugu aurrera, zeren usteet, orain, zer dator? Proiektuan, gelan lantzen ari zareten, proiektuaren berri emango diguzue, baina lehenengo musika pixka bat jarriko dugu. Ados. Itxitut begiak ta irentxi dut malkoa,
Itxitut begiak ta ez esan, inora ez banoan. Joel, zu hasiko zea kontatzen, ez da? Bai. Baina lehenengo, ze irakaslearekin aizeate gaia lantzen? Iratxe. Iratxe alda zuen irakaslea? Bai. A ber, ze aizeate lantzen iratxe andereñoarekin? Egiptoko gaiarekin hasi gara laugarren maila. Asterix eta Kleopatra pelikula ikusi genuen. Gaiak ezagutzen hasteko. Orain gaiak aztertu eta ikasiko dugun. Ondoren, hiruela artean maketak handi eta polit bat egiteko. Bukatzen dugunean gonbidatuko zaituztegu gure maketa ikustera. Benetan maketa bat egiten aizeate edo egin behar dezute? Bai. Egiptokoa. Egiptokoa? Bai. Eta gogotxo altzaudete? Bai. Mai, aurrera jarraitu, ze gehiago? Horrez gain, inauterietan gure gaia Egipto izango da. Eta pelikula ikusi ditugun pertsonai ezberdinak mozorrotuko gara. Asterix, Kleopatra, Obelix eta beste hainbat pertsonaiez. Zuek hasi zarete zuen mozorroak prestatzen? Ez dakit ni ba? Hasiko altzean beste mailetakoak mozorroak prestatzen. Uste dut baietz, ni. Gu bai, atzo hasi ginen. Baina ez dizuego esango zertaz goazen. Sorpresa, sorpresa. Beno ba, zenbat gauza ikasten aizeaten gela. Ta zuen informazioa entzutean, inauteriak bertan ditugula gogorarazi digu. Beraz, animo gela guztietan inauteriak prestatzen hasi behar garela, ezta? Bai. Bai, oso ondo. Ezpanak bizkarrez sartzen diren labanak, ezpatak tanekez arduratzen zara, gauen olez galtzaileak gugara, gorriz gauez jantzita ditut ezpanak, bizkarrez sartzen diren labanak, ezpatak tanekez gerturatzen zara, norartzale embalerik ez bada, gorroto zaitu lanetan. Mina baretzeko alkola eta violentzia oheratzeko. Jarraian Diegoren txanda da.
gelan lanen bat egiten ari omen dira Egiptos aparte, eta berak azalduko digu, zer da? Egipto gaia lantzerarekin batera matematika zenbaki erromata ikasten ari gara. Zenbakiak erromata izkibidez idatzen dira, eta bakarrik 7 izki dituzte. I, V, Ixa, L, C eta D. D eta M izkia horiekin zenbakia guztiak idatzen dira. Hasieran konplikatuta egin zaigu, baina praktikatuz erresa egin zaigu, eta orain oso gustora aritzen gara zenbaki erromatarrak egiten. Letrekin idazten dituzte. Bai. Ora, eta bakarrik 7. Eta horiekin zenbaki guztiak idazteko gai dira? Bai. A ber, nola idatziko zenukete zuek? 7 zenbakia. 7. Bai, a ber. 7 zenbakia, V, bat. I, V, ez da? Bai. Batez I, esan dugu letrak bakarrik dituztela, Eta nola idatziko zenukete 12? X, I eta I. Ikasi dezute benetan, Bai. Lan handia egiten aizeate zuek, lan, Bueno, jarraian, beste geletatik iritsi zaizkigun grabaketak entzungo ditugu. Aste honetan, heziketa fisikoa, LH2A eta LH3zekoek partekatu dituzte gurekin beraien lanak. Hasteko, heziketa fisikoek bidalitakoa entzungo dugu. Hokei egiten egon ziren, eta hau da bidali digutena. Lau bost eta 6. mailakoak zubietan dagoen belar gaineko hokeia egon gara ikasten heziketa fisikoko saioetan. Errealak bere entrenamendu eta partidoetarako erabiltzen duen zelai berria da. Lehenengo saioa Enegorekin eta Junerekin egin genuen eskolako patioan. Bigarren saioa ematera Gipuzkoako Belar Hokeiko Federaziotik birakasle etorri ziren eskolara, Aimar eta Eli. Hirugarren saioa Zubietako Belar Hokeiko zelaian egin genuen. Belar Hokeiko arauak. Belar hokeiaren arauak oso bereziak dira. Helburua gol sartzea da, baina horretarako pilota kontrolatzeko stick bat erabiltzen da. Stickaren alde batek bakarrik ikutu dezake pilota, bestela falta da. Sticka ezin da belaunetik gora igo, bestela falta da. Ezin da pilota hankarekin ikutu, porteroak izan ezik. Belar hokeia asko gustatu zaigu. Berriz ere egitea gustatuko litzaiguke. Animatu eta parte hartu, ez zarete damutuko. Esazurratitik sasoetarako heziketa fisikoko saio gehiago nahi ditugula eskatu nahi dugu. Gora heziketa fisikoa! Gora! Zuen eskaera kontutan hartuko dugu. Zuek ere egin dezute hokei? Bai! Eta ere egontzerate han Zubietan dagoen zelaian? Bai!
Eta asko ikasi dezute. Bai. Bale. Ere errepikatzeko gogoarekin gelditu zare? Bai, asko. Wow. Bueno, eta orain jarraian LHB-koek bidalitako abestia entzungo dugu. LHB-ak bidali digu. Ea ze abesti jarri diguten. Goazen entzutera. Aurrera. Bigarrenakoak gara eta atzo zarren egoitzara joan ginen eta abestu genuen 3 abesti eta dantza bat. Orain urtsintxa oianean abestuko dugu. Urtsintxa oianean jauzika arrastari arrastara. Zuera zu ama zerrako ez diren urrera nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala. Aingora, ainbere, izateko libre nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala. Aingora, ainbere, izateko libre. Urtsintxarean zintzilik gurutera zaretik. Zuberatuana zerrako ez diketeko nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala. Aingora, ainbere, izateko libre nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala. Aingora, ainbere, izateko libre. Urtsintxa oianean karuska neguko urtsonekin. Zuberratuana zerrako ez diketeko nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala. Aingora, ainbere, izateko libre nik ere nahi nuke izan urtsintxa bezala. Aingora, ainbere, izateko libre. Abesti polita. Agur bai, abesti polita abestu digutena. Gu ere hemen estudioan abesten egon gea. Zeren hemen danak zekiten abestia. Baiet? Bai. Beno, orain jarraian LH3-koek akuariumera egin duten txangoaren berri emango digute. Prest daukagu? Bai, aurrera ba. Egun lagunak, gu LH3-koak gara. Pasaden aste akuariumera joan ginen. Arrain asko ikusi genituen, nola ematen zieten janaria, eta hainbat bitxikeria kontatu zizkiguten. Jakin nahi duzue? Garai batean, Euskal Herriko arrantzale baleak izatzen zituzten. Gizon bat talaira igotzen zen, eta itsasoan 2 urtxorrataia ikusten zituenean, abisua eman behar zuen. Lehenengo txalaparta jotzen zuen. Bigarrenean, sua egiten zuen, eta 3. abisuan kanpaiak jotzen zituen, eta horrela herriko arrantzaile guztiek bazekiten balea zegoela agertu. Itxasaldiak, badakizue tripa potela duten akarrak direla, emekarrari ematen dizki arrautzak eta gero harrek gordetzen dituzte tripotxen jaio arte. Arrain paiazoa, denak arra jaiotzen dira, baina sexua aldatzeko gaitasuna dute. Arrain paiazoa anemonetan bizi dira, anemonek pozoia ez dute, baina arrain paiazoai ez dio mina ematen. Marrazoek 6 zentzumenak dauzkate. 6 da, elektrolokalizazioa, hau da, kotxeko GPS bat bezala dute gorputzean ez galtzeko.
Marmokak. Marmoken gorputza da 190 ura eta 110 gelatina. Eta kalabera portugesen tentakuloak 20 metrotara iristen dira. Badakizu zenbat hor ditu marrazo batek? Marrazoek 3 hilara hor dituzte behan eta goian eta bizitza zehar 30.000 hortz ingure izaten dituzte. Megalodon baten ahoan 20 pertsona baino gehiago sartzen dira eta hortz bat pertsona baten eskua baino handiagoa da. Marrazoak bizakil dituzte eta marrazo martilloak pertsona baten bihotza taupada 100 kilometrotara entzun dizake. Azkena baina oso garrantzitsua ez dira plastiko poltsak ez da zaborrarik itsasoa bota behar asko kutsatzen duelako eta gainera bordoke marmoka jaten dituztelako eta plastikozko boltsa baten ikusten dutenean pentsatzen dute marmoka bat dela eta jan egiten dute eta horren ondorioz hil egiten dira. Espero dugu bitxikeri hauek gustatzea eta arte! Gustatu zaizkizue kontatu dizkiguten bitxikeria guzti hauek. Pila bat. Eta ezagutzen altzen dituzten kontatu dizkiguten bitxikeria hauek. Batzuk ez eta batzuk bai. Uxe, benetan interesgarria. Aste honetan jaso ditugun audioak. Mila esker denei egiten duzuen lanagatik. Eta orain, denok adi. Gaur, pertsonai eskutua. Zein pistak emateko, Alexia dugu. Adi. Musika mesedez. Etzaigu jartzen, beno. Gaurkoan musika gabe. Zein izaten da musika hau? Baran, baran. Aurrera, Alexia! Hona hemen gure pertsona eskutaren pistak. Horia da. Bat, horia da. 2. Pelikuletan agertzen da. 3. Hitz egiten du. 4. Txikia da. 5. Betaurrekoak ditu. Eta 6. Eskulagoak ditu. Errepikatu egingo ditugu badazpara ere? Bai. Aurrera, Alexiak errepikatuko ditu. Venga, 1. Horia da. 2. Pelikuletan agertzen da. 3. Hitz egiten du. 4. Txikia da. 5. Betaurrekoak ditu. Eta 6. Eskulagoak ditu. Beno, eta musika aurkitu dugunez, guain jarriko dizuegu. Ez dugu aurkitu. Aurrera jarraituko dugu. Hor duzue, aste honetako pertsonaia. Badakizue, erantzunak irratiaren kanpokaldean dagoen kutxa berdean sartu behar dituzuela. Animatu, opari politak bai ditugu prest zuentzako. Eta bukatzeko, azkeneko 2 aste hauetan, zeintzuk bete dituzten urteak kontatzeko, zein etorri zaigu? Zeinen txanda da? Mai eta Alexia. Mai eta Alexiak egingo zuten. Aurrera ba, Mai eta Alexia. Aurreko astean ez zen irratirik egon. Beraz aste honetako eta aurreko asteko urtebetetzeak esango ditugu. Zorionak, zure urtebetetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Lehenengo mailan 25ean Aitanaren urtebetetzea izan zen. Otsailak
Otsailaren bian Markelen urtebetetzea izango da. Bigarren mailan 26an Aritz Salasen urtebetetzea izan zen. Hirugarren mailan 20an Mohameden urtebetetzea izan zen. 22an Desire eta Genezaren urtebetetzea izan zen. Laugarren mailan 28an Mairen urtebetetzea izan zen. Bosgarren mailan 24an Laidaren urtebetetzea izan zen. Otsailaren bian Adeiren urtebetetzea izango da. Seigarren mailan 26an Mateoren urtebetetzea izan zen. Zorionak guztioi, ondo pasa! Zorionak! Eta dagoeneko bukatu zaigu irratsaioa, baino itxoin, oraindik musika bat daukagu da. Beno, eta konturatzerako iritsi gara irratsaio honen amaierara. Gustora egon zarete esasutari lanak egiten? Bai! Eta hasierako urduritasun hori juntza dugu irratsaioan zer? Bai! Berriro etortzeko prest? Bai! Baina uste dugu ezingo dugu. Claro, txandaka. Danok pasa behar gera irratsaiotik eta beti ezin dira berdinak. Baina 5. mailan... 5. mailan, 6. mailan, aukera pila bat eukiko dituzute. Bai. Eta zuei, mila esker irratiaren beste aldean egon zareten guztioi. Gogoratu, ostiralero, goizeko 10:00 11 aldera arte, 105.5 sintonian egoteaz gain, YouTubeko Ezazu irratiko kanalean ere, zuzenean bagaudela. Eta irratsaioren bat berriro entzun nahi izan ez gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahieran entzuteko. ubebikoitza.sasoeta_marrazumaburu.eus atarian. Ere bagaude noski. Asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza eta gora euskara. Agur! Inguratute, argitasun